arrautzak, oliba olioa, patata, tipula, tomatea, piper gorria eta gatza. Eta bigarrengo platera izango dira txirlak. Eta osagaiak dira almejak, txirla hondilak, ogi birrindua, berakatza, perrexila eta 2 motatako algak. Horretara dibez. Listo, nahiko osagai bada, hau. Ea nola moldatzen gehan, Horretan ingo duzu. Hori da, hasi. Ia. Hasi lanien, bai, hasi martxan. Bueno, ingo dugu zatitxu tipula lela. Listo, ingo dugu zua. Hau xen, ez da? Hau. Hau, biak. Biak, hori da. Biak ingo duz martxan. Arki da. Hementxen patata tortilla. Bai. Earki da. Bueno, bea, tipule bakitzen diren bitartian, nola esan deten, futbolista izan dakoa zehala. Bai. Hori da. Non jokatu zenuen? Non jokatuko lauan. Bilbon, Atleti Bilbao. Atleti. Claro. Hori bihotzean eta berta, ekipo ona. Hori da. Bueno, ez Bizkaiko izatearren, nik uste dut Atleti da beste mundu bat, ez da? Beste mundu bat dela, hori da. Kampo harrein dezuen, jolazteko Bai, zoragarri. Zuk, kampo hori eukiko bain bat zinuke, ze gozada, Bai, ez da. Lehenkoa esan izen txarra, Salmamez eukin deu, hori bizitazuna, hori kasta, historiko toki bet, han deuse asko gertu direz, eta emozio asko, eta... Eta zu zer zinean, erdikua, nola delantero, lateral? Ni eurretik eskaza, eta esan doztien zu... Eskaza? Bai, txiki-txiki esan doztien zu porteru eta nebilitzen. Portero ez da, ezin da eskaza esan, Porterua pieza importantia da, Bai, ez da, bai. Eta ze garaitan izan zen? Ba, ni honitzen Iribarrekin. Iribarrekin? Bai, Iribar izan zen nire aurreko artesaina. Iribar izan da, nik uste dut, urte askotan porteru edo artesainan diena ez Euskadik, ze munduan emon deuena. Bai. Eta gero, beragaz onda gero, nik ukinaban lesionuatu nintzen, eta nik lagun naban futbola. Baina urte honak pasazituzun beraldamenean, ez da? Zuhor bazpan Iribar lesionatzen mani mazan, zuhor prest. Han beti prest. Ez da posta txarra, lesionatu nintzen, bera arretida baino harinago. Hori de txarra ez da, baina bueno. Hemen dik orantzia, bialduko xean jelei, Hombre, Angel, hamen gagoz, zuetzako. Hori. Bezarkada bat. Eta sinisteko egila dela, hemen dugu aldamenean argazkia, Bene-benetan, nahi da, Kosto hona eukizun honek, hortxen, bai. Listo, bai, segi. Bai. Eskerrak laguntzaile ekarri deun gaur, Hombre, claro. Eta zitzen. Claro. Eta futbolista eta gero zukalda ja. Gero zukalda ja, bai. Hori da. Bueno, ni hasi nintzen, lesionatu nintzen 78an, bai. Eta nik 78an egin nabaran asador zaldua Zukarrietan. Zukarrietako. Han hasi nintzen, baina urte asko. Bai. Eta gero endotez beste restaurante batzuk bai. Handik joan nintzen Plentzire. Plentzira. Eta han zabaldu naban kaian Plentzia. Eta orain dauz niralabak dagozan. Niralabak atxe martxa jarri duzu, Martxa jarri dotezan. Fenomeno, Eren nahi dugu, bertan egon. Bai. Beste mundu batik idaztuz, baina bueno. Hori da, antxen kostan aldaminean nahi egon. Bai, antxe dauz eta oso gustora. Oso ondo. Eta bueno, gero Bilbon bai, Zuria... Hori da, Zurian, hemen izan zen. Baserri maite harinago. Hori da. Bai, Josu Ibarra izan zen. Claro. Josu Ibarra zuekin ikasi eta gero bertan jarri zu martxan, eta berak... Josu hasi zen baserrin, gero joan zen Plentzire, eta Plentzitxi pasezan Zuriara Bilbora. Ondo, bai. Izan zen hemen, fenomeno baita ere, bai. Eta foruko gaztelua bai, zabaldugun 2000 bueltan, 2003an.
Eta, bueno, horrengo gara... Nahiko jatetxe badazkazu, Bueno, horrengo gara martxan. Baina, gehien bat zuetentzea baserri maitean. Orain baserri maitean. Hortxe notentzea. Bestia jarri dituzu martxan, bai alabak, bai Josu Ibarra, bai bestiak. Nire izen zanea emaztea dago bertan, beste gazteluan, eta horretara gauz. Ondo. Fenomeno, Fenomeno. Bai. Muy bien, bueno, batzi gara. Ja. Patatak egin guz, ez dizela egozi, ez da? Apurtxu bete krokante epingo guz, ez da? Alan pizkatxu bete, horregaz, turrotxoagaz. Baina, honek itxe honen bideu, beste gora bera 20 minitxu bieko due. Osak, etartien ikuste gotengo dune da. Beste platua pasako dugu. Horretara bai, horretara. Hori da. Hauan bultatzen gara, eta jarraia, bigarren platera hau. Horixe. Zegi ba. Goaz parrillara, ez da? Bai. Hori da. Patata hartu deu, arrautzak ere bai. Zer gehiago behar deu, Hori joa, baina, bueno, handeko gu, ez dugu bihergi hau. Hori da. Eraman behar ditugu piperrak edo zerbaitara, kanpora? Ez, gero hamen epingo duguz. Beharki ba. Hamen pebako dugu. Hori da. Zei bat arrautzekin, ondo, ez da, tortillarra. Bai. Ze ondo. Tortilla patata parrillan inda. Bai. Haure guretzako lehen da bizikoa. Azte honetan, zenbat joko ematen nahi zaigun parrilla. Bai. Hori da. Ez parrillan dana hilek, Dana hilek, Baina ez da, esan bier dana hilekela, einen bierda. Hori da. Horretara. Horretako baita ere parrilla eukin berda. Horretaro ekin bierda. Bueno, joango gara ja. Bai, Jon zugurekin zatu baita ere, torri gurekin. Bueno. Ekarri haule lau eta ero... Da, gero vinagretingo. Bueno, edo... Zera, bai. Piperra eta... Bai, hemen txendako, parrilla tope, prest. Bai. Bueno, ba, hasiko gara, lehenengo, engo dugu. Hau jarri? Bai, hau jarriko dugu lehenengo. Hori da. Jarri hotxan. Ez que bildu dugu patatan zaporea brazarekin, bale? Bale. Berta bota. Bertara piko duguz. Hori da, antzea. Hori da. Nazteko nahi zu espatulen bat o zerbait? Jonek ekarriko dio espatula. Hori da. Hori da. Hau erabili berteu gehiago? Ez hori zabi hartzia. Ez da, baita. Hori xen. Además, beste goze baten bidune beti, da patata epini oso bero. Ze bestetara patata eta arrutze ez didez barrantzen, eta ero arrutzea joan egiten da, eta orduen emidugu... Bilak temperatura beruan. Temperatura handia emon, kuajatu pizka-pizka txubet, horretara. Bueno. Hemen jarri duzu, zartagi berezi bat, hor ikusten da, olioa sobratu dana bera jauzi dala, hori da bai. Hori da bai. Hor lehortu bezala izaiten. Claro. Beak nahiko xukatu du nahiko olioa, eta sobratzen dana bera, eta bera. Horretara. Bien. Jesus. Nahet ezan, parrillan tortilla egiten. Fenomeno. Eta hau nun baiten ikusi zinun? Ez. Hau gaure batera da, eta beste asko, Beste asko ere bai, Bai, horrek angule pilpilein da dauzen moduan. Bai. Dana zeuek asmatutakoak, ezta? Bai, etxen direz beste modu batera bai, baina, bueno, guk egiten dugunetara. Eta tortilla patata izen da, bueno. Eta hau adibidez tortilla patata kartan badakazue? Hau dekogu kartan, baina dekogu plentzin. Plentziko jatetxean hori da. Alabak eramaten dut. Alaba da, onzeleko, bai. Nola izan du, plentziko jatetxea? Da Kaian. Kaian, plentzien bertan, ez da portuan da. Portu erre. Hori da, eta hor bihar labak antxen lanian. Bai, handeko hotel txubet, hotel txiki bat, zazti lobelalekin. Abera, eta izenare Kaian baita. Kaian da, bai. Abera. Eta ero golako... Alabai musu erbialdu duzu, bi alabai. Bai. Hemen digan bezarka da erbialdu. Kaso egin. Patri, Natalia agur, Hori da, ondo irana, zintzoa, tortillare bai, goxua, Abira, ze ondo. Bueno, hau, prest dago. Hori da, erkin ondo naztu. Eta guan, hau gora. Bai, hori gora. Hori da. Ondo. Eta zuen jatetxea noiz izten dezu, zein da izten dezu eguna? Orain ez dugu izten egunaro zabali dago. Egunero zabalikan, aztelenetikan, egunero. Zabali dekogu, eta gero izten dugu bakarrik gauetan,
domekan azten gara, eta barikura arte, zaharratute dago. Eta gero udan egiten dugu, zabaldu egunaro, eta gauegi zarratzen dugu bakarrik. Bale. Zarratzen dugu, normalean egiten dugu aztelena eta martitzena zarratu, domeka gau bat aztelena zarratu, eta beste guztiek. Eta garai hauetan, igande gabetikan, ostegun gaba arte itxi. Horretara da. Bi gau bakarrikan irikita, ostirala eta zapatua. Zapatua. Barikua? Barikua eta zapatua. Horretara da, bai. Bueno, hau ja, ikustezu ja. Bai, dana horondo. Erdikoa jatea daiko. Hori, bai. Bueno. Zarki da. Jatetxi oso polita eta ezkontzak eta emateko ere aproposa, Asko egiten dugu, da toki berezia. Bai. Uri eta hori bai, Horrekin ondo? Tapa horrekin ondo? Bai, honekin ondo, bai. Txikitxua ez alda? Horrekin ondo. Bai. Ja, zubertegi badau. Zarten berria da. Zarten berria da. Txurien ekarri dugu zartagi berria eta beste pasatzen da. Bat, bita, bat, iru. Polita. Bai, ez da. A la primera. Negutu pizka bat. Bai. Eta berriz buelta. Utzi. Eta plater bat, hau ateatzeko. Hone ateatzen du bat dibidez? Bai, bai. Txonboro bila eta. Bai, claro. Zarki ba? Bai, prest, listo? Ni prest, bai. Hori da, parrilla indako tortilla. Tortilla, claro. Hori da, bai. Ze invento, Zelak inventoa. Bai, hau pixka bai, Bai. Ia, zelan deko zuen, zelan ikustu zuen. Bai, ni parrilla egunero pizten dugu, baina horrekin, bale. Bai, eta gero tingo dugu beste mandatu, bale? Bai, gu parrilla egunero pizten dugu, baina tortilla iteko, ez, Aizu, zuek bisiguak eta raballoak eta ingo dituzu baita, Danetakoa. Bane, Hola, eta berriz buelta. Tak. Perfecto. Dotoria. Horreko gu. Dotoria, Tortilla brazan eginda. De pelikula. Bai. Telebistako modua. Bai, ez da. Bai, hori da. De konkurso, lehiaketa. Guazen barrura. Bueno, bagatoz tortillakin ondo, ez da? Amen. Txuna, Bai, ez da. Hori da. Eta zuze egiten eizea? Nik einot tomate naturela. Bai. Eta piper herriek. Einotez, hori jugaz nazteu. Tomate naturala egin duzu azala kendu eta zati txikitarekin. Hori da. Bai. Azizek eta kendu. Hori da, garbitu. Eta hau, ataten dugu honetara. Bai. Eneke bai atara kopa moduan. Bai. Edo raziño ribet. Hemen, koktel baterako. Hau, Osa, egingo dituzu bi estilo desberdinetan aurkeztu. Bai, aurkeztuko dugu, erdia zabalduko dugu, bale? Eta hau, ego dugu naztu. Horrela esen, puskatu. Puskatu dena. Hori da. Hain polita zan penatan anadik, puskatzia. Bai, bueno. Nio goxua geratzen da, ez da? Baina ikusiko dugu, erdia zelan dauen, eta gero beste erdia. Earki da. Hori da, eta kopetxua betetzeko. Tak. Beira, hola, dotore. Este kopan. Hau kopatxuen, nahi bada. Hagan koktel moduan atateko. Ez nun pentsatzen, gero bukaera hori izango zuenika. Eta? Bai. Zuen kolore gorria. Bai, gorria bai. Gorria. Horiz. Bai. Zaban berde bizkat. Hortxe. Jakiteko.
jardinere badezuela, baita baratzare bai, eta dana kompleto. Hordeku... Hauxen, ez da? Kopa bi. Bai. Holaxen. Eta deku bai... Holaxen, baita. Tortilla. Tortilla. Holaxen, txumisketen... Ba, perfecto. Holaxen, bale ba. Ba, beira, tortilla berdinekin, 3 modu desberdinetan aurkeztuta. Horretara. Hori da. Gure xefaren azken ukituak esan, eta berehala daztatukoet, 1, 2 eta 3. 3 ereretara, tortilla berdina. Berdina. Patatak eta tipula txikitu eta oliotan zuestitu. Patatei olioa xukatu eta parrillan salteatu. Arrautzak patatekin nahaztu eta parrillan tortilla egin. Tomatea eta pipergorria txikitu eta olioaz gozatu. Patata tortilla puskatu eta kopatxoa bete. Tomatea eta piperra gainean ipini.